igotzen. Jorgeri eman dio honek erdira egingo du, ezkerra da, arean sartu da, erdiratu pase atzera, errematea azkenean kornerra, baina jokalari arriskutsua da Jorge, orain bi atzelari zituen aurrean, bazirudien lurrera eroiko zela, jarraitu egin du eta iritsi egin da hor, Ezkerrankan nola... Eta gero erabaki hona hartzen du, ondo ikusten du, bide handi jola ondo ikusten du zindan bakarrik. Erabaki hona hartzen du, ez du erdiratzen da kornera botatzen, baizik eta atzera pase hona egiten du. Atera du kornerra, Jurik urrundu. Duran. Baloi ona Gorka Britentzat, ez dago jokoz kanpo, Goikotxea beste aldean bakarrik. Iritsi dira atzelariak, ondo gainditu du atzelaria Britek, erremate ederra. Zenbat gustatzen zaion jokaldi hori eta zein ondo egiten duen Gorka Britek. Intentzio guztiarekin bigarren zutoinaren bila. Eskotan ikusi dugu gola egiten hortik, Leku hori asko. Errepikapena merezi duta, Leku hori asko gustatzen jo berari. Ederra, barrura zijoan, Atezainak eskuan ateratzen du, Segurak kornerrera. Eta Ruben Duranek aterako du kornerra. Baloiak gora, zutoinan urrundu dute Asturiarrek. Hor da berriro Gorka Brit. Duranen erdirak eta atezainak urrundu, hor da Ladero beti bezala. Ezkerrez erdiratu du. Erdirak eta ez da batera ona izan. Kaudal. Erasoan jokatu nahian. Nahastu eginda, gehiagik iramandu baloia, sirako hando egindu Matadorrek, alare Asturiarrek jarraituko dute baloiarekin, Javi López. Alboko sakea, Kaudalen alde. Tezaina ia bi geldiketa honak, Hau. Eta Ladero buruz errematatu duena. Boteakin eta bar. Beste bat ere bai, jaurtik eta gurutzatu bat hasieran. Baita. Beian. Baita. Atera du alboko sakea Lopezek. Alboko sakea, baina ia kornerra bezala. Eta errex ateratzen zaio, zuk esan duzuna, eskutik. Pelotan esaten da, ezta? Errex ateratzen da pelota. Abidekin batera hemen, Baina hoitu. Begira. Gaina, segurako errestasuna dauka. Hori esan behar, beste batzuk egiten dituzten keinuak eta luze ateratzeko honek ez du ematen gainera. Luze atera behar duenik, eta gero indarra. Brit. Eskoa, besoa. Baloia kontrolatzerakoan, besoa erabili duela, ikusi du epaia gestua egin du, behintzat, hor ikusiko dugu. Bai, argi eta garbi. Falta. Atera dute Asturiarrek. Goikotxea begiran undabilen. Alamo ezkerraldean. Brit orain goian. Azkenean Duran. Kornerra ateratzea etorria Duran, eskubira eta hor dago. Goikotxea pasatzen utzi. Baino gehiago utz. Horregatik ustegabean harrapatu du Gorka Brit. Kontuz, baloi txar galdu du Landeirak. Jorge, lurrera falta. Jarraitzen utzi du. Kaudalek erasoan jarraitu duelako Aitorren jaurtik eta Juriren gorputzean. Hankan jodu baloi horrek. Beste korner bat. Aterako du Kaudalek. Korner asko, alde batean da bestean. 2 minutu tardi lehen zatia bukatzeko utxean. Real Union eta Kaudal. Asturiarrek aterako dute kornerra. Ezkerrez bigarren zutoinera Oterminek ikutu berriro kanpora bota du, beste aldetik aterako du kornerra orain Kaudalek. Ez da gizegin da norreskutxoa handik, hemendik joanak. Matadorrek ere eskubiz aterako du. Lehen ikusi du teknika ona daukala golpeoan. Hor da Matador, zelai ardiko jokalaria. Denak defentsa lanetan. Kanpora bota du Landeirak, alboko sake aterako du Paco Fernandezek zuzentzen duen Kaudalek. Minutu terdi lehen zatiko 45 betetzeko, goli gabe jarraitzen dugu. Eta egia esan, Juanan, sola iritsi zeanetik behintzat, Lezaman ezkenuen Real Unionen golik ikusi. Hor, Alamok ederki eramandu baloia, zoragarri, aurrera jarraitzen du, eta azken unean atzelariak bota du kanpora. Berarentzat txalo hauek.
Eta esan behar nuen Gasteizen bat, baina beno, 4 eta huts galtzen joan da sartu zuen Real Unionek, eta gero etxean Leonesaren aurka ere zuen golik sartu. Lemoaren aurka. Ez dugu ikusi, ez? Utxean, ez dugu ja gol bat ikusi du. Bai, minutu asko dira. Bai. Dagoeneko 300 minututik, edo 200 minututik gora, ez, 300 minututik gora, dagoeneko gol bakar batekin. Baloia gora, abantai guztia atezainarentzat, segurarentzat. Hor lehiara joan da Goikotxea. Atezaina gaskarra. Zegoen area txikian. Atezaina gaskarra ateratzen dunean, Real Unionentzako hobe. Orain arte bi atera ditu eta biak oso gaizki. Castellonaren pasea, Goikotxea, Brit, hor da Gorka Brit, jaurtiketa egingo du, atzelariak gainera joan zaio azkar, ondo moztuz. Bai, azti, arrotu eginda pixka bat, gero galdu egindu. Txartela. Eta, falta, eta txartelik gabe geratu da. Lehen esan dugu, Saavedra zen, badauka txartel bat, arrotu eginda, oso ondo atera zaio, oso polita aurrenekoa, eta orain, ateko sakea. Horrelakoetan txaloak entzun, eta beste bat egin nahi izaten da hor, baloia ikutu izan balu, baina baloia galtu eta azkenean falta. Ezen da belarriak entzen ez eta beharrokote. Ez hori hor, egia zen oso ondo egin du. Bai. Eta... Rekursoa zen. Lehen alamo ikusi du, nik uste enbiditan gelditu dela, eta lehenengo aukera izan duenean, atera du ez, gertatu zitzaiona da, gero hortik ateratakoan pase egiterako. Eta jokaldi hau, ez da erreza epailarentzako. Ez. Oso zaila da, baina Gorka Britek egiten duena bere leku hartu, eta nik nire zalantza baditut. Eztabaidagarri horrekin amaitu da lehenengo zatia, Brit oraintxe